Ikuste aldezu udazkenian gure baratzak ze kolore eta ze gauza honak emateizkiguen. Amaiak ekarri ditu Karabeleko etxalde ekologikotik eta barazki arruntak dirudite, baina ez. Bakizue zergatikan, histori mamitsua dutelako eta gainera solidarioak direlako. Nahi dizue jakin zergatik? Ba hor gelditu. Kaixo lagunak, eguerdion eta Amaia ongetorri, zer moduz? Oso, no? Ondo, hori batzu hemen izatea eta esku utzik gaina ez etorri, oido barazki sorta eharra ekarri ezuna, Itxura eharra, ez da? Itxura eta itxura baino gehiago, alimentuare bai eharra. Gero probetu. Vale, esan deu, barazki horiek bereziak diala, ez da? Bai. Bereziak, zergatik esango zenun bereziak diala? Bueno, batetik ekologiko idelako eta atzetik proiektu sozial badaolako. Vale, eta proiektu sozial hori zertan datza zehazki, nondik noa dijo historia? Buru osasuneko arazo dituzten pertsonak insertzio egiten hasi ginen, eta oain ja, enplegu zentro berezigea, jarraitze du insertzio egiten, eta bueno, egunero gure lana hori da. Zeuna, izan dizuet ez diala barazki arruntak, ze mamilla eharra dakaela eta hor dago mamilla. Eta bueno, zukalden seguru abila zehala, ez da? Gustatzei, bai. Bai, gustatzei zaizu. Bueno, elkarrekin ingoitugu babarrun txuriak, eta gio ingoitugu galeperroiek eskabetxen sartuta, lagungarri bezala jartzeko geho, eta barazkitxo horiek ere bai. Eskabetxatuko ditugu, eta gio dan elkartuko dugu, platerrear bat iteko. Adi lagunak, zailo, bikaina dator, eta ikusi gezue, ze kolore dakaune menu da azkenekoa. Bueno, lagunak, eta Maia, garatuko dizut pausuz pausu nondik noa ibiliko gean. Hemen errazingo dugu. Hau, beratzen aurreko egunetikan jarritugu, kenduko jogur hori, jarriko dugu berriakin lapikuan, jarriko jogu tipulina, porrua, asana joa zorituta, eta baratzuri lau bat ale. Egoziko ditugu, 40 minutuan, gero ingo deuna da barazkikatea, birrindu, salda pixkatu berbago hartu, bertara sartu berriro, eta loitu pixkat, eta izango gaurko plateran oinarria. Gatza pixkate botako jau xoxo ez gaibiliko, ez da? Bueno, hobeto ez. Hobeto ez. Tamainan. Gio hemen ingo deuna da eskabetxatu galepertxo horiek. Nola eskabetxatuko ditugu? Lapikuan aurrengo ditugu galeperrak markatu. Gatza pixka bota eta piperra utza, markatuko ditugu, ateako ditugu, berta botako dugu barazkia, laukitxotan moztuta, bai asena joa eta tipulina, behin gorritzen dianean, botako jo erramua eta erromerua, oso ondo, eta behin horrek fundamentu pixka hartzeunean, berrio galepera barroa sartu, botako jo salda, botako jo ardo zurila, eta geho ospina bai. Ordu ningo ditugu 10 minutu egosi, 10 minutu, zeratikan, 10 minutu ostian, kanpo ateako deu, eta utzi behar deu, 2 egun zuku hortan. Ez gehan menongo 2 egun, prestatuta kalbestia, bale? Telebista magi egite duta. Bai, inberdana da gero, eskabetxe hori, zu basuan bezala ditea, ostutze anian ja, ozgailuan sartu, eta bakizu ospinak lanien jarraitzeula. Orduan, 48 ordu egokila da, barruan joginda egoteko, gero atea, txukundu, garbitu, epeldu, eta babarrunan gainean jarri. Eta hemen ningo deuna da, barazkitxo haueke bai, ur pixkatekin eta ospinakin egosiko ditugu, egosita daudenean gero ja ateako ditugu, eta behin atea ditugunean, gero mantekila pixkatekin, olio pixkatekin markatu, eta baita ere babarrunan gaina jarri jo, bale? Eta gero ekarri esun horrekin, ni usten dut tomate gerexi horiekin eta gindila batzukin, ingo deuna da, hola, entxalada txiki bat, hor belar berexi horiek jarrita. Ados? Lagungarri bezala, zoze bakizu beti gordina zoze janin berdala, eta zeo beto olako barazki jan baino. Bueno, esan dakua, ingo deuna da, ni babarruna jarriko ditu martxan, eta zu hasiko zean, asana jo eta tipulina lauki txikitan iten, bale? Bale. Bruinoaz, zuri gaioa nahezu? Bai. Tori, hemen dakazu, hau hemen, eta kontatu iguzu, erreportaietan da ikusi dugu, igual ez du ikusi, Karabeleko nun dao. Karabeleko da Hernanin. Hernanin. Eta berezitasuna da, nahiko gertu daola kaletik. Ez da lurrez ingurauta egon. Bai. Orduan horrek errezteigu, areajun berdeben pertsonak.
Jonleke bela... Erritikan ileia oinez aldakun, Bai, bertan dago. trenez, kotxez, nahi bezala, autobusez bai. Vale. Eta, noiztikan zaudete bertan martxan eta nola sortu zen Karabeleko? Ba, 2014 hasi ginen. Vale. Hor zeuden lehen negutegi batzuk, izan diala beti ortoterapia, oza, nekazaritzan bidez, o baratzan bidez, terapia egiteko leku bat izan da. Eta hasiera baten... Terapia nola, jendea jute zan, o zertzan... Bai, jute zen beti buru osasuneko arazo zituzten pertsona, bat agifezeko erabiltzaile. Eta bueno, hasi zien pixkanaka hasieran, gero uolde handi batzuk egon zinor 2008an. Vale. Eta dana geldiu zen... Bertan bera egon zen. Bertan bera geldiu zen. Orduan, karo, hango agifezeko juntako kide batzuko ikusten zen jopena bazala ez, hori hola dotie, eta hasi zin bat eta bestik nintzaiten. Agazeitia zeon. Hori da. Eta horien artien zeon, nire lehenoko jefe bat. Vale. Nik itzaino, kontauzio, neun baten kasualidades, eto niten proiektu bat hor, Hernanik, son politxe, inserzioeku eta nekazaritza ekologiko eta auta beste eta ortoterapia, eta nik esan, ni momentu hortan denda baten iten ulana. Bai. Eta esan nion, imaginan joaniko horretatina dut. Claro, dana balekoa esan zuretzako, ez da ekologikoa, laguntzeko, bestia, zutako ez da sola matezun. Bai, esan nion, nahi bazu, mitxean deitu, deitu lasainik amentan ala eta jo niko naiz. Eta handiken bi egunetat deitu ziren, zekaro, ez hau ginen lehendik eta karrekin ana. Eta nahi teganon. Eta orduan hasi ginen, zerotik leheneko dana martxan jarri, zehare hankaz gora zon, eta gero pixkanaka hasi ziren, etortzen, zera batzuk. Lehenengo erabiltzaileek ez. Vale. Normalien die, gure kasuen, gure kolektibo nagusie da buru osasuneko arazo dituzten pertsonak, ze behariek oso zaila dakebe inserzioe, lana bilatzie, bizimodu egoki bat itie, harremantzie, hori dena, da horritu eguna ez. Azkenin da talde bat. Gura talde bat. Eta, handanak gaude, batzu langili die, beste batzuk erabiltzaile die, baina zu jutu mazea, Zer malagun zabete bertan? Pile baten goga. Igual, 40 lagun, bai. Bat eta beste batzuk ez egunero etortzen, beste batzuk, bai. Eta gero lanien egon goga, 14 lagun. 14 lagun. Bai. Osea, tinglau polita da kasuen montatuta. Bai, hasieratik anunea pixka taldaketa izan da, goraka egon da, nola dijo panorama. Gure helburu esan, nizatia enplegu zentro berezila. Bai. Horrek emate zigun aukera, lan babestu eskaintzeko, justu, kolektibo honentzako. Eta, hasiera baten naiz da inserzio bakarrikenin, gero enplegu zentro berezi izati lortuko nuen 2020 bukaeran. Kosta zitza egun, Bai, ia 6 urte hoik lortzeko, ez da? Bai, eta gero ja hori zentzan aldaketa handi bat, ze hor dia askoz zea gehiago genozken, laguntza gehiago. Bai, eta hor gauza gehiago aldia planteatu eta gauzako beto egin, ez da? Bai, kontratazio kiteko. Baina, beti aigea gauza berritan sartzen, da orduan behin ez gea... Etxate zurtik relajatzen. Ez gea relajatzen. Eta, bai, azkenin da famili bat bezala. Eta nik uste importantia dela jartzi pertsonak eta pertsonan osasun erdien. Eta azkenin enplegu zentro berezi baten desberdintasune da, zuk lan babestu eskaintzezula. Pertsona batek lan normala iteko laguntza txo bat berdu, ez laguntza txori bat zaintzie, ikusti egunero nola da. Eta orduan egunero, egunero ongoa lana, ez da? Batza daun lekuan beti dago lana, ez da? Batzak ez dakit deskantzoik. Beti sobran lana, ez da? Bai, aurten gaina, gualdi, gure huri asko indu, belarrak erten gabe azidie, atea. Eta, guzaiatzea aldeun dana, zeratzen ez? Luzai haundi aldakazu, zenbat kudeatu behar duzue? Hasi ginen hasieran gutxikin, baina oain jadazkeu, 6 hektarea. 6 hektarea, Baki negutegin bate bakazula, zenbat ditez nezuetan puenta, zenbat bat? Aire librien dazkeu 6 hektarea inguru. 6, bale. Eta negutegitan dazkeu 3.500 metro kuadrau. Zenbat gauza landatzen Negutegire beti lan gehiago imateu. Bai, Bai. Zeba, dana eskarro dijuelako igual, ez da? Ez que dana eskuzin berdaleko. Ja, ezin da makina sartu. Ez, hombre, lurre prestatzeko eta hola, bai. Baina gero ja mantenu lanak, bilketak, hori dana gehiena eskuzitea. Dana eskuzitea. Bai.
Eta nola kudeatzen dezue, barrua, kanpua, ez dakit, azenian kanpuan urte guztin da, lana, emateu negua etortzen dela, baina neguko barazki daude eta beste histori batu daude, ez da? Jendiek pentsatzeu. Bai, udara dauda berrin bakarri daudela, ez da, frutuak eta barazkiak. Bai. Udaberri da garairik txarna, ez, barazki gutxiena da dena. Guk ite hona, gaina ni arduratzen ez urtaz, urte oso planifikatze dugu baratzen, bai? Bai. Ikuste dugu zenbat metro karratu inberdeot egun, ze garaitan, utxi gora bera astero ze salduko deun, lehenengo pentsatzea ze salduko deun, eta gero jute geha planifikatzen hortako zema lur berdeun, zema txanda inberditugun, hori dana. Errex, alda hori asmatzia? Papelin, bai. Papelian bai. Papelian bai, baina behin azte zeanin, hemen txarrena izatea, eurile guztie lurrin lan nahi den, bai? Karo, lokatza balin bada odo ezin da lan nahi, ez da? Zuk, ekologikoen, zuk lokatza balin bak ez duta, sartzen mazu makina handi bat, lurra itezuna da, bai, zorratu, aplastatu, aizia gendu, ez da? Bai, itezu kompakta, zapaldu, eta gero horri buelta ematie oso zaila da. Ja, berrio goldiatu inbiar da, eta berrio ja... Bai, baina ez da rekuperatzen urte baten da, hola. Osa, itezun kaltie da, ikaragarri. Eta orduan, horako egunetan, enberriz etezu, behira, tripa jaten, porque ezin dezu sartu, hau inberde eta beste dakiten, baina antxo enberazu behira. Porque azkenin bezeo baino kalte gehiago itezu. Orduan, planifikatze dut, eta gero horretea lana kentzen, belarra kentzen hor, ez azetiken harrapatzi, hori izan berdezu oso konstantia. Orduan, garai txarren aizetea, guretzako, maiatzetiken, abuztu uraino. Ze hor, abuztu landatzen dugu neguko gauzat danak. Hor da hilebete eta erdi, uztaila abuztuan, bi hilebete, beste 8 hilabeteko landana inberrez, no? Berrio dana lurrak eta untzukun jarri. Barazkile gudaran azteia, eta negun jutezea biltzen. Vale. Nahi? Egitea negute egiten da txanda batzuk iteia, baina ez da ez da. Topie lur danak egena beteta bateena, dizuteia. Udazkenien illa. Udatik, udazkenean hori da, bai. Eta gero, udaberrien gauz gutxiotea. Danetik landatzen dezue? Bai, guga bizile komplikatzea asko gustatzego. Eta gaina barazkide guztaitu zaizkigu, gauza raru guztaitu zaizkigu, raruak. Bereziak eta gauza berri. Hasieran, hasi ginean, izan genitun, ikusiko azenoarek ematezun, kolorin, kolorado, tomatik, urte bat entzat, 80 piko klase ingenitun. 80 piko klase, balaude emeste tomate, Bai, milare bai, baina gero, saldu inberdezu, ezin da. Orduan ja, ikasi dugu. Zega bukatu zuten, tomate salsa mordo bat iten? Bai, monomarietal, no. Nahaztuta, saltzen. Marietala, monomarietal da batekin, oza. Oan ite deuna da, euneko 80, komertziala, gehiena erabiltzana. Bai. Eta gero, euneko 20 beti ditugu aintzinako variedade. Ze horiek, nik uste importantia la mantentzi eta... berreskuratzia batzuk eta... Eta ero jendi hoitzi baita ez tomate batea. Ez zaizu gertatzen beti tomate iguala nahi duela jendiko, beti heldutasun puntu dago ez dela nahi tomateko horretie. Pizka klasikoa gea, ez da? Euskal Herrin, ez da? Bai, menik usutu baina idela, jendi ja... pizket irikitzen nahi dela, baina orokorrien ateatzie. Zaututa bali maude gauz horta, beti porru salda, Beti igual. Hoi izateko gure barazkile asko kineo naiz, eta porrua landatu nahi desun dana, hoi saldu itea eta ez da neguan, porrua gateatzen deala. Baina el problema, kristona da, porruekin. Hori porruakin gerdetu da, nik, Zumai alden nibiltzen naiz guain handagatela, erleketan handi askatela, eta esan die porruan sustraitatikan gaitzata sartu dela, eta somorro bat sartzela, eta bertan bera gelditzen diala, ez da? Bai, oain dazke, porru lehena zaken tximeleta bat, gaitz bat. Bai. Eta oain sartu da, tximeleta hori segitzau, eta euli bat. Euli bate, bai. Horren euli hau, oso zaila kontrolatzea, eta horren, era bakarra porru iteko, oda tratamentu ekotata, o bestela sari jarrita. Gero sariekin ez du ventilatzen, Treskantza batek ego bestiak hartzeko, ez da? Bai, eta hau egite izan, problema ondile da, segun ze garaitan harrapateizun, segun nola harrapateizun, porru dana puzkaitu. Ite una barroko, porru azke kapa bezala, ez? Bai. Kapa baten ite jan, eta porru egite lertu, puzkao, gaixotu... Kriston treskantzak. Bai, aurten, nahiko ondo daugela, emateu. Bueno. Bai, oso gainin berrezu.
Bai, ez da. Eta gero ingurun porru asko baldin badao, eta inda baldin badao, behin da berriz porrue. Bai, erroitea lurra. Bai, eta kumulatzeie plagak askoz gehiago. Ja. Orduan, karo, gu nola ekologiko nite duen, beti beharrezue aldaketa, ez da? Bai, ez da, lau urtean, ben iritsi behar dula berriro, ez da? Bai, rotazioa da fundamentala. mantendu inbertuz, bai. Eta bati bat negute egiten. Tomatiek, ez dena arazuko matitu, piperra, bedenak familie berdineko di, patati ere familie berdineko da. Orduan, nire planifikazio hortan, egotea baita, lana, hau emnu jarri, hau ortenan jarri da, eta batzutan nahiko buru azte. Tomati adibidez, askoz gehiago iti eukiko genuen, baina urtero ezin dugu egon, ez dakizu matin berna eroiten. Eta urrungo urtin ja ez genuen eukiko. Claro, bestela ezin dezuin kudeak eta hori, ez da? Ez, eta gero jendiei, ez zaio burun sartzen, batzutan, hobeto dala, urte baten, gutxillo itia. Eta rotazio mantenduta ekoizpena handilo da, behin da berriz leku berdin iti baino. Hori, nabarmena da, tomatik da, pasada. Leguteak egiten uste maezu, errespetatzen maezu, gero usta, aurten egon naiz ni, estilateatzen lasturre honetan hor basarri baten, eta arek esan zen, ia tomatia ez dula landatzen, ez zailo lateatzen asko. Kampunez? Bai, kampunez. Eta nola ez dakan negutagirikan, esan zuen ja, nola beak ekologiko niteun dana, esan zuen, ez detengo tomatikan. Osa, ez zitateatzen. Ez que... Dana, izorratu ite zaiola. Gu 2 urte proba genuen kampun, eta gu nola herriberan gauden hor tomatik izetasun hartzeu, eta har ikusilia. Orduan, da, uste bat, berez, negutegiko txarro dela. Baina guk adibidez, aurten negutegiten tomati inde eta pentsa uste urte izan den. Eta bak, ez du, tratamentu bat bota jo, arrantzat. Eta listo. Eta onguntzat ezer. Karo, kampuan ateat ez aizu, baina bota roñantzako, bota bestiantzako, baina ez da ekologikoa. Invernaderoku hemen, hobeto da invernaderoku tratamentu gutxillo eukikoitu, kanpoko baina, fijo. Bueno, hemen beti ikasten gaude, beti ikasten da. Eta, hombre, baldin badakezu, atza txiki bat, eta pila bat mimatzi baldin badazkoetzu zure... Karo, gainen noten mazea, ez da? Baina, ja, ekoizpenak egiten mazu, ezin da, ez da erresa. Bueno, eta hemen dena martxan dakaunez, hemen babarrunak martxan, hemen galeperra paseitugu eta goen barazkitxua sartu ditugu, jungo gea erreportaitxo bat ikustea. Ados, Mari Carmen iradingana jungo gea, eta Tolosako babarrunak nola hasten ditun ikusiko ditugu. Oazen bertara. Kaixo, Joseba. Mari Carmen iradi naiz. Irunan bizi naiz. Eta gaur baborrun biltzea ingo deu. Egualdi ederra dago, eta helduta daude, eta oso importantia da giro onak ibiltzea. Hasingo gea. Bueno, oain ikustezue baborruna nola dagon, txuri-txurik. Hola jarri behar due, ja biltzeko mondian ian. Okitei dia, maiatzan azkena, ekainan aurrena, hor. Ordu nehin, eta gero udara guztien, kontuin bertzaio, belartxarrak endu, behai lagundu, saria jarri, zategan hau, goraka jutea. Eta saria behar du, edo barilak, edo hartoa da, tutore bezala jartzen zaiona babrunai, betiko tankera, betiko estilua. Bueno, guk sarien ite deu. Eta oain, biltzeko garaia da. Eskuetekin atza eta bestekin aurrea. Usten? Osoik. Orain daude beltz-beltzak. Eldu baino lehenu biltze baldin badao, artia morea dao. Eltzen uzu behartzen jo. Leka luze-luziak, eharra de. Ze guzta betetzean kopa olako egin. Kontatzen hasita 7, 8 aleko leka daude. Ez di izaten urte guztiten, Baina aurten, bastante, ez biltzen 8koa. Tolosako babarrunan elkartean gauden ez. Elkartean aukeratu dira 2 mota. Bat handila eta beste txikila. Nik handila iket. Badiru di txikileak beste indar bat hartu dulo, baina nahi gehiago gustatzen zait, handila. Mami gehiago du. Eta netzako gozogoa da. Eta soruen hartzeko ere, fuertegoa da. Eta gero, etxea eman, eta ganbaran eukitze ditu beste egun batzutan, geho denak berriro zakutan jarri, eta elkartea ematen ditugu. Eta han makinaz eitea lana. Aletu,
klasifikatu, sakuratu, kongelatu, xomorrek izateratzeko, eta ja bertan jartzeu esakuten, eta ja saltzeko pronto. Lan hori dena elkartein itea. Hemen, jainko eskerrak, klima osonak hau. Eta aurtengo udaran izan dira, bero handik eta gora bero handik izan ditue. Badaude tokik erregabillo jarritea dauzkatenak ere. Baina nik hemen, adibidez, ez dut beharrek izan. Hori eibaiare handuan dakau eta mantendu txegatu. Ni baserri jaioa naiz, Hernani. Eta hane beti egiten duen babarruna. Eta gero eskondure baserri nintzen eta hemen berdin. Babarruna izan da gauz bat, etxero itezana, hemen hartzen dana. Beste potoje gauzak, kanpotik ekartzen da, baina babarruna hemen itezan. Orduan, etxero alimentu printzipala zen babarruna. Eta pixkanaka, sortu zen elkarte bat, Tolosako babarrunaren izenakin. Eta, bueno, sartu ginen elkarti hortan, eta baina horri esker, eitxeitu. Leheno baino saila ondoia bukitxeitu, kantidade gehiago hartzea, eta beste gauza gehiago ere, elkarlanean ikasin ditu. Hoi da bentaja bata. Salmentak ez da arazoik. Nahi baldin badeu elkartien utzi dena, aletzea eman da denan utzi, elkartia behar, komprometitzea, ehosi ditu. Hane eman eta kitxo. Nire kasuan bezala, nik feriak eta izan ditu leheno, orduan klientea bauzkat. Eta orduan, orain arte, neonek hartu dut nire kosetxa, eta nik berriro saldu dut. Eta nik joten itzan feri jarta. Eta han babarruna saltzen nun. Aurrena zen itzan gainea, eltzia eman, lurrezko eltzia eman, butano txiki batekin, eta bertan eosten nun babarruna. Jendiai eakusteko nola eosten zen. Zetik, jendiak galdera asko itxezitun. Eta hain errexea da babarruna eosten, eta geho eguardin, degustazio ematen nun. Eta jendia kola egin daute zen, hori itxeko ze pozik. Eta nik saldu iten nun. Kontu borrekin, eostun egin nuen, da jendi konfiantzen mani joan, eta babarruna asko saltzen nun. Oain Tolosako leialketa egiten dan feri jorta bakarrik gotenez. Bueno, Joseba, bildu ditugu aurrenak eta orain etxea guaz. Baina gonbidatzen zaitut azaroan Tolosan egingo dan babarrun festarako, leialketarako. Agur eta urren arte. Ai, ama, Mari Carmen, ze sasoia dakazun. Ikuste izuten makoitxan berdin ikuste izut, beti sasoiko eta, hoi da gaina kasta dakazuna. Bueno, mila esker, jarraitu bolako babarrunak ekoizten, eta gu hemen jarraituko dugu kosinatzen, besarka da hondi bat. Bueno, gurian jarraitzeko, haure, hemen da gauzu basuan egosten, barazki koloretsua hartzen hasi zaigu, hemen ingo duguna dagoen belarrak sartu, jo esan dugun bezala ardua, salda, eta bukatzeko boteko dugu ospina. Hemen ingo jasuna da, maia, txalotatxo hau zuritu, eta hauek ondo garbituko ditugu uretan, txortenak enduko eskio, eta jarriko ditugu egosten ura eta ospinetan. Horo zuritu gabe. Bai, ni uste baietz, ezta? Hauek gaina zela fin-fina ukitzen, bai, hain txikik fin-fina ukitzen. Artu berri balima. Bai, hartu berri balin bada eta hola ekologiko eta gaina ona, ezin hobe. Ingo deuna da hemen, esan detena, lapiko bat atea, hoi egosten jartzeko, hemen jarriko etena da ura eta ospina, bale. Zan deuna da, hau ingo deula egozi, eta geho, bai ingo deula behin egozita da honean, geho markatuko ditugu sartaian, bale? Hemen jarriko dugu ura, jarriko dugu ospina, bale? Eta ingo ditutena hauek uretan garbitu ondo. Bale, oso ondo. Amaia, eta karabeleko hone bat, kasu experimentazio zentrua ez da? Bai, lehen esan izuten bezala, beti eukidu jakin minez, bariedain da ingurun. Eta, bueno, orduan zaiatzegea... Hori txortenak endo puntxa eta listo, bale. Zaiatzegea, betire aintzineko bari probatzen, garai berriek, igual, nik zerrak, espinak adibidez, ez? Normalien, udazkenin, o negun jaten gauz bada. Ego zaiatzegea, udaran neiten, udarako bariade probatzen, da proba horiek gero, beste nekazari batzukin konpartitzitugu. Baita ingenuen, letxuga, beti jatea letxuga berdin, ez? Bai. Ingenuen baitere zera bat, prueba bat, letxuga bariade berdinekin, nola mantentzezien, nola mantentzezin baita garbiuta, zemu saltzeko aber jendi nola gustatziko, no ez?
Gero genuen baita udaberrien baita azakilekin beste esperimentazio bat, brokoli, azalore, beste izteintzan, eta azak, eta bueno, azak normali udaberrien jate, baina bat ipat brokoli eta azalorik etzien hemen ez da oituraik jateko. Orduan, Europan pila jatea. Eta orduan guminen probatzen, abertzen mozen batezun, jendik aukera gehiago ukitzeko. Eta ze gauza topatu duzu hola esan dizu, ikaratu izuna esan guk dizu, adibidez, ama. guk udaberrien ja, brokoli eta azalorik eta ja beti ditugu. Batipa brokoli ez, eta ondo jutea. Batu neguko barazki badala, baina eta gero udane ondo. letxugak jutega baita batin berri una klase egiten. Desberdinak gazten. Bai. Vale, eta zesan behar nizun. Letxugan, ere ikusi hemen erreporte batzutan, juten diela, penkai da bezala, osto kentzen eta oso saltzen. Edo batzuk osoik amozten, baina ikusi ere bai, osto kendu, txortena txikila utzi eta trak, azten berriro, berriro landatu, osto gateatzen jun. Oain jarri ditugu bi variedade adibidez, itituzunak beretik moztu, eta berriz beste letxuga batxo bat emateko. Ez lehenengo ez lakoa. Moztu, horia, moztu, eta gero handikan berriz ipotatzen, baina die, berez mezklume egiteko, oza, die ostoka hartzeko. Vale. Eta, a ber, etxin bakarra baldin mazea, ez dakezu letxuga oso moztu berrek. Eta gero baita letxuga buru iteuna hartu, o ostu iteuna hartu, eta ere horraldi, buru iteuna hartzen mazua hori zindezu egin. Baina bestikin bai, oza, berritzeia, oza, letxugak ez dira hiltzen. Da batzutan, zita, moztu eta utzian, ateatzea berez, baina ez da lehengu bezala, Ja, lehenengo beste sustantzioa hori, Ados. Bai, eta gero baita egin genuen beste, bueno, mi berdeako proiektua, eta hori izan brotiek, babyleafek eta egiteko. Hori di, azkenin barazki txikitek, osto txikitek bildu, tamaina diferentetako, eta bueno, ikusteko. Eta guain asko eramatea, ez da? Barazki txikina eta belar txikina eta... Hori da, hori dekoratzeko puntu bat emateko, hori izan dezu erabilela asko jateko. Eta zergatik ez da osasungarri asko jateko? Bai, ez dala gutxi garestile da, bai, oso garestile da. Bai, erabiltzeana da, letxuga, mezkla letxuga diferentikin, da gero horietako barazkitxo batzuk, ja, ondillo egiten utzi, baina ostuek, 10 zentimetro egiten moztu, txorten da guzti, orduan, zinduko zapore garra. Ni amorratu naiz, ni olako bitu ekarren goitut honea, eta kontatu iguzu zer dagoen gutxi gara bera. Bai. Oso asko gustatzen zezit. Ez dakit. Ez gaina politxe dira. Ez que polita baino, polita bakarrik ere, iruditze zait, asitikan atea berri da honian zerbait, ni potxoka askat eta olako belarra jategu, ez du belar zarra hundioi jaten, txiki jategu beti. Ez aldu esaten proteina konzentratu da hola txiki da honian. Bai, emateu ez te bela zaporeik euki behar, baina da kebea hundile bezalako zaporio, zapore gehiago. Eta gero baita, daude dio oso urtsuek. Ba ez dia fibrotxuak, ez da? Ez, eta, bori, kras ito betara. Ez keri nik uste, potxoka ere hori guztatzen, belarra lehorra janberrin, ez, kras, eta ardile dia hortan. Bai, ardilak ebai dia. A ber, daztatu inbiarret hemen, Bai, a ber, ze zapore, hartziosun hori. Hau da mizuna gorria. Eta hau uste mazu azten, gero emateitu olako adartxo batzuk oso finek, eta onditan jalike. Uste eta hau bakitzen salteautare bai. Salteautare bai jaten da, Vuelta eta vuelta. Hau uste bakitiz lazin da. Asko gustatze gaina. Nire bai. Martorrilla, silantrua, Lehen, ez dut esan, gipuzkoan hori... Batu dia, oharre oso, oetza jo gustatzen, o bai, ez da? Nei lero atiteiten gustatzen. Baina gero juna ez ikasten, bai. Perejile dezla da, azkenien. Guk uste duela xuabi dela, baina ez da bate xuabi. Oituta godelako eta gure kulturan oso sartuta godelako. Bai, goizaten den bezala guen jendia jengibria batzuia izan da beti, ez da ez alda ala, Gana batzuia gini. Bai, baina adiz, zean Afrikan jengibria pila bat erabiltzen dute. Eta erabiltzen dute zumotako eta azako botatzen, Eta potentia gaina, bai, dana raiatuta, mordo bat. Bai. Nahi guzta ezat beste realde batzako janainen probatzia. Hau oso goxoa da. Eta berazgarria da. Bakizu zerren antza emateiten? Zerrena? Irusta lore bat bada, hola marka dazkana, eta irusta horren lori eman... Bai, ze honedake ospin guztue baita. Bai, hori da. Beitu, gaina irusta lore horrena, bate esan zin, Bizkaian nintzen etxalde ekologiko batean, da esan zin, beitu, egunen baten ez bakazu ospina, alineatzeko ensalada, irusta hauek bota, eta ikusiko zuta. Bai, daka bixi puntu hori, Bai, izenare antzekuak, Oda, febera, ez? Osa, dutarla, azet hortiken, oinarri igualadak, Eta besti da, zuk esan duzuna da, oxaldiz, azetosela, baita ere, dalako binagare. Vale. Askotan izentzeak latino emategu informazioa. Hauze, emateu. Nola dia arroxadian horiek, ez zaite tostu. Rabanitua, na. Hoxe da? Errefautxua, na. Baina, ega tope errefauekin. Zego, xua, zen gaten zaigu, hau eta hau, zei dira horiek. Hau da, ramonatxa,
erremolatxa, Eta hau da, perifollua. perifollua. Bai, hori da, perejila bezala, baina aniz puntu batekin. Aniz puntuak, a ber. Eta hori bai. A ber, Dana jango ditu. Ze aniz puntu, ze goxua da. Zein geliko litzaketa honi, Honei, Zate. ba, ez dakit, ba. Ba, egia esan, a ber, martorria beti bezala eta freskagarri bezala bota gainetikan. Eta gero ere bai ospin pixka, gaina ospindua gaudela, ba hori ere oso ondo datorkio. Egia esan, ningo deuna da gero entxaladatxo bat tomate eta gindila gordinakin, eta hortikan pixka botako jo batzuk ditik. Bai, jendik ez da gaiturak, baina gindila ondo gelitza. Hai. Ensaladan, ez? Bai, nire asko gustatzen zait. Nire aitonak beti jatezun gindila hola gordinikan, ba hor nahi bota, krak, pusketa txikiak. Eta geho, ja, itezitun ospinetan sartu, eta negu guztian ebai jarraitu botatzen, urte guztian freskoa zeunean freskoa sasoi txiki batian, da geho urte guztin, zera, ospinetakoak. Nire zemik piperra jateitu gordinik, hola, freskoaz, bainako bai. Ba, gaur bai botako jo piperran txala, gaina ikusi eto elkarzituzula piper batzuk gara freskoak. Bueno, ikusi zu hau, hola, irekin du, momentu bat, eta ingo deuna da, tapatxua jarri, eta hau egongo da, esan deun bezala, 28 ordu, bere sustantzia barroaino sartzen eta las egiten galeperra. Eta dena, bideratuta daukaunez, beste reporte bat ikustea jungo gara. Ados? Ba, zehazki jungo gara eliku zentrura, ikusiko zue, ze leku ederra, eta esango igue, tokian tokikoa jan behar dela, eta aholkuak emango izkigu eundokoak. Guazen bertara. Guk hemen elikun heziketa nutrizionala lantze deu. Egile da, heziketa nutrizionalaren eremu naturalak leheneko eta den etxie diela, gero eskolak eta gero herrile. Egile da txikitetik hartutako ohiturak beti diela hobe, baino garaiz beti gaude. Eta gu, komunitatiene heziketa nutrizional hau lantzen saiatzea tailerrak emanez. Azteko menuek nola planifikau, sukaldien behin nola egin, bizi osasuntsu bat eramaten. Tokien tokikue eta garaen garaikue kontsumitzie ez da moda bat, nutrizio ikuspegitiken hainbat arrazoi baditugu. Eta bada nutritibo diela. Elikagai freskuek nutritibo die, ze azkenien realidade bada, azken finien hitzeiten aigea heldutako produktu batu ez, nutrientez beteta, ez? Azken finien realidade bada atzo baratzan eon, eta gaur gure zukalditan eotie barazki horiek. Nutrientez beteta, ezin konparau kanpotik ekartzeien hauekin, ez? Ehunka edo mileka kilometro iteituenak azkenien, bidai luze bat egin berdebe, eta ez die jasotzen helduta, beraz, ez dauzkuen nutriente guzti hauek, eta gaina kontuten euki berdeu, bidai hontan nutriente galdu iteiela baita ere. Beraz, bertakuek daukebe nutritibo die. Eta oso garrantzitu da gaina garaikue kontsumitzie bat merkio dalako baitare, ze garaien produktori askoz gehiago egotea da. Beraz, egin leikeuna da momentuen jan eta aprobetxau beste garai batien jateko, hau da, kongelaiez, prestau eta kongelaiez adibidez. Bestaldeetiken ezaugarri organoleptiko obio dauzkede, hau da, zentzumenakin atzemate ditugun ezaugarri hauek, teksturie, kolorie, gustaine, ezin konparau hemengo tomate gorri, uzai eder horrekin, da testura eder horrekin, ez. Eta bertako ekonomile bultzatze baita ere. Zein genuke gure basarritarri gabe, ez? Behaiek elikatze gaituzte, guk behaiek elikaber ditugu. Eta dudei gabe jasangarri jo da. Ze azkenien, ez deu astarna, CO2 astarna hori guzten. Atzo baratzatik enekarri eta gaur platerea aiegatze balima da. Eta niretzako balio erantzile da konfidantza. Zenek ere inditun, nun eta nola lurroiek, ez date azkenin zer jaten nahi gehan. Eta hori gaur egun lujoa da, hile ezin dana pagau. Beraz, nik usteet, nahiko arrazoi badikurtugula, tokien tokikue eta garaikue kontsumitzen. Aitziber, baina ze aholku honak eman dituzun, egia esan, zetan tokian tokikoa jan, sasoian sasoikua, eta ez hainbeste gazkinan ibilidan, itxasontzin ibilidan, baina nola gertatzea hainbeste amaia, dano dakigula teoria, eta gio, gazta, elkoizten dugu hemen, eta kanpoa bialtzen dugu, eta kanpokoa hemen jaten dugu. Gio egiten dugu, barazkike bai, ez dakit, ekoizten dugu hemen ze,
konsumitzen deunan 100%? Ez da Ez da hamarra, ez da? Ez, Euskal Autonomia Erkideguen konsumitzean produktu da barazki, bertako da bakarrik 105. 105. Gaztan antzeko zeo gertatzea ere bai. Eta egia esan, pena ematu, hemengo bai etxaldek geota gutxio, geota ekoizpen gutxio, eta geo kanpotik ekarri berra gainea. Ezke, gertatzea da gaina, hortan kontzientzia berra dakau, ze bertakue, garaikue, gertukue, nekazari txikitena da nik usteet. Azkenin hor, beste zure inguruko nekazaritza, frutu askoz freskuo die, albidetzezu ekonomi zirkularra, zure inguruko alegin. Eta orduan bizik mantentzen duzu, zertiek, ez dut ulertzen, ez dana honea da, ez da? Ez que esateun bezala, ende bai, jatezunean tomate bat bertakoa dana, eta bertan zehatutakoa zesapore dakan, eta ez etortzen dan tomate bat, hortikan, ez dakin nungua, eta emateuna berde moztu berdala, gio gu jan alizateko gorrituta, baina nun gorritu da, hozgailutan, ez da? Bai, daude tomate batzuk diseinauta, avionin etortzeko. Avionin etortzeko? Bai, orduan ekezo, eta denbora asko aguantatzeko hor kajatan jarrita, eta azken finien oitu gaitue urte oso ere eukitzen dana. Ja, askotan, ni uste guain gaztediak ez dakila, ez da zein dan sasoia, ez da? Ez dakile zer da zaizoikue, ez dakile zer dan garestile, zer da hon merke, porque guri askotan gertzen zaigu, guk ekologiko ite, ez? Bai. Suposatza garestillo izan berko lukela. Bai. Ze, gutzaioa produzitzeko, gutxioeko izan, suposatza. Jute zeaten da, eta ikustituzu, ekologiko izan garestillo, da nik zadet. Askotan argazirik gatatzen jarten ez da bilatzen. Bitu, ikusiot ez dakit nun, ize barazkita, bitu ze garestizioan. Orduan... Ja, eta gero zu bildurra euro bakit jotzeko, ez da? Bai, eta gero aparte guk, guk zergak hemen ordaintzitugu. Guk ordaindu berizate dugu, fakturak, ordaindu berizate dugu ekologikoko zertifikazioko bisita hori danak. Eta jende galare, kuestionatzeu, beti, ez dakit, ondo ditu nahi dana bezala. Hori, ez da egitea izango, hori gezurri izango, ekologiko unitea zuta, guk abez, inspekzio ditugu, ezin mundan analizatzea tortzea. Baina bai, garbi dana bertakue, gertukue, eta ekoizpen txikikue. Merkio, goxuo, elikadura obio, esatezu, eske no abira. Beste liga bada. Bai, beste liga, guantxe esan dezu. Eta nik usteet garestilen aurridea itzaki badala, zeuko gadiz konsumo talde dakeu, momentu ondan egun da berrotamar da berreunotar tartiden dazkeu. Bai. Eta guk kalkulu dakeu binda, astero, lau kilo, 5 kilo barazki gutzen zaizkot, orduan media ateatze du, ez da hit, zenbat euro izango, Azko jota, urte osun media, barazki diferentina, ez da git, 3 euro ez da iristen. Orduan, da beste modelo bat, zuk moldauen berdezu, ez? Garaikoa. Baina bestela, nik usteten... Bai, ez da gara esan, nik ere bai ikusten dut, eta gaina barazkitan, nik esaten den, nik okina izan da, ere bai, ogilan, esatezu. Nola aurreztuko zu dirua ogilan, nola aurreztuko zu dirua barazkitan, aurreztu beste zeo zertan, ez da? Bai, ez da zer ikusirik. Ez da zer ikusi, eta gaina... Ogi bat, o benetako ogile, o... Eta gaina ez dela, Karo, badakit jendia, larri biltzen dala, eta gauza askotan, presioak behitu behar diala, baina ni guztet, ogilan eta barazkitan, eta babarrunetan, eta arrozan kalitatea behar deu. Bai, eta gero... Eta gure oinarria da, eta hori da gure gasolina. Eta gasolini gabe, ez da gau indarrik, ez dugu ondo pentsatzen, ez dugu ondo loiten, ez dugu... Nik guztiz adoz. Dana okerrea. Eta gero badaude baitare, jendiek egin ituera prueba. Urte guztia ez dakize konsumitzen, eta azkenin ikustena, pixket, pentsauta maitu zu erosketak, ez palima bentan larri zaudela. Nik ustet jende asko gordaindu lehikera. Hobeto da, bai, urte bete telefono gabe, o urte bete automobil hartu gabe, o urte bete beste ozer dite, Hori ja, imposilia. Ekarri zut tomate berezi bat hemen, ja, azkenetan da baina. Zer da, hori? Tomate txurille. Tomate txurilla? Proba, gustatzen zaizun. Hombre, guantxe mongo, gatza berri zate aldo? Hori guztun arabera. Bai, nik tomatia gustatzen zai, gatza. Pipera eta tomatia gatzakin. Bai, botako jotonea. O ezerre gabe, o bestela ia gatzakin. Tomate zurilla. Eta holako orilla honda zen mardul zapori,
Gozua da. Suabi bezala da, ez? Oso suabia, Tomate oso hori goxua. normalen suabi izatea. Oso goxua. Bueno, hemen txe, ikusi zuen, balazkik markatu ditugu, babarrunak listo askau, inberdetena galepera garbitu, platera datzeko, Bai? eta bagoaz txiriki txarraka. Bueno, Ni eta abena zuen salmen... inaiz ensaladetan. Eharra indezu ensaladare. Neulako guztari zaizkite, Dana kurruskaria, ora, kras, dana fresko-freskua. Bai. Bueno, salmenta nun iten dezue? Nundik noe biltze zeate salmentakin? Gure salmenta nagusia lehenik eta dena konsumo talina. Bai? Vale. Hasiera baten, azikinen agifezeko konsumo taldik emakarrik, eta gero ja ikusi genuen, hori zabaldu beraz da. Eta ordu noen ja, dakeu, Donosti, Hernani, Eta zuen moitze zeate, zuen ematezu generua, nola kudeatzen dezue? Bai, guk astero izena ematezu, oza, bazkide bezala. Bai. Eta guk astero emate du, otarra bat. Garaiko produktukin, eta daude tamaina desberdinek. Vale. Pisket, zuk jatezun barazki kantiain arabera. Nik horrela, esetit zarautzen, Bai. Eta hori bazterriak atela eta esatite, bai, mindikan emantzake bai, Bale, Ja. eskasko gea txian, da geho ordun etxean mateigu, eta bakizue. Nik ditut batetik etxetik hartu, geho etxean bai, lurreko bizia deitzea, Mikel, honea hemen Ah, gurekin bai. egon zala, eta esatezuna, ze hore da, etxea iristia saskitia, pentsatu egin gabe zero behar deten, nundik hili behar deten, Bai. sasoikua, dana ona, Eta gero, azte zamun honek izango, eta nola irauteun, barazki horiek etxian, Bueno, nik hori... Ikarria da. Hori, jendik ikusiko baluke. Gauz batzuk. Nizta ditor, kamaratan zemat buelta amateituen. Baina guk adiez letxugakin probauta da. Letxuga hartu berri ezak. Guk hartzeuna da, egun berdinekua, o aurreko egunekua. Eta etxe eman, garbitu, eta igual aguantatitu 15 egun. Garbiu lehortu, eta ondo etxita, ikutu gabe, aguantatitu 15 egun errez. Guantxe esan dizu Brokoli, gauza bedanak, irautu den mordo bat, ala da. Eta geho jutezea, supermerkatu handita, eta zea, momentu batean, ja mardula etxea, Bai, eta Ja gero, izorra, eta- nik gertau zait brokoli loria ateatzea kamaran. Bai? Bai. Kamaran, brokoli loria, loretan jarri. Zeu zaina da honen, aia. Bai, ni torri zait, babarrunena, Torri pasada. zaizu, Eharra indegu gaurkoan bai. Beitu, horrak Bai, berdaba. babarrunak, hemen txegarriko izkio. Beitu, bularrak, iztarrak, beste bularra eta iztarra, eta guain horrin ditugun barazkitsuak, jarriko izkio gainean, vale? Osea, nahi gura ezako erritut hemen Tipulatxak, nentzako. esan, hori guain bota hori belarrak gai bildurri gabe. Baina gura ezaberritu mozteko. Ah, gura izak bai, paskatemen. Tori, gura izatxuak. Hemen Bai, batzuk bestela lurra eta guzti azilek, atatzen dira, ezta? bai, Hasi gazta eta guzti. komeri. Oso ondo. Bueno, A ver. jarraitu hor buru belarri, egia esan gudanontzako ze garrantzitsua dan olako jendia gotia. Ta nik uste- Zeatikan, bota. Zuen garrantzitsu dela zuek erakustiek garaikue jaten, ze jendik ez dakit gaur egun. Bai. Orduan, erakustie, errezeta berriek, errezeta... Ba, ez askotan erremolatxa eta freskoakin, da zeiten dut erremolatxakin, Bai. omolain, puretxo batin, obestiain, Bai. gu hemen saiatuko gea Postrik eta aldun dara denen. daude, adibidez. Osa, bali madakizu? Bueno, ni nahi zamen. Horrin dezu eharrazuke bai, ingo deuna da hor, pixka gatza, hola, añanako gatza ere bai bota hemen, Bota. horrela xe. Oso hona da, gatzari. Vale. Gio, hoi beste batek esan zin, gatzar fina refinatuakin zeingo, eta honea etorri zan saio, eta hoi bota basura. Bai, Hori izta gatza. hori ez da gatza Ez beste esaten gauz zin. batzu dazke. Eta ne, eta esaten dut, gatza ona zenbat aldajan, eta esan zin, ona nahi aina aldalajan. Zuba Himalaiako gatza, a ber, nahi aina. Bai. Dana bezala tamainan. Bai. Baina azkenien gatzonak bere nutrientes, bere minerala dazka. Hori da, Eta mineralek hori da. balekuak dira, eta bestiak ez dazka. Eta gatza dana, oza, kaltegarriana oso kantidade txikilen dake. Oza, zuk hartzun horren, uneko, ez dakiz bat, Oso gutxi, ez nahi du esan, zun nahi zundana jan, aspertuko zinan gatzagaten ez kaltein baino lehenuo. Hori da. Baina gainean duko aldi da. Gatza normalo erabilio, beste gatz batzuk erabilio, azkenin horitzen mazak gero ja. Dudi gabe. Bueno, Ze lagunak, polit. beitu, ze babarrun platerka indeun galeper eskabetxatuta barazkitxokin, hemen zenbat vitamina dauden, naturalak eta baratzitik etorri eta platerea, eta mila esker, iten dezuen lan Bai. guztiatik, jarraitu Musua horrela. bialduko jo, Eta bez? gu- Hoi da, Bai? musua bialdut nahi Bai, esun da bai. nahi. Talde guztia, ez da? Hori da. Musu haundi bat, eta jarraitu, gudanoi goxatu arazten dagunai vitaminak ite. Aio lagunak.